Jabearekin hitz egin nahi dut oraitz bertan. Zer duzu basun, lagunduko dizu. Ez duzu entzun, ala. Jabearekin hitz egin nahi dut. Nire semeari egindakoak ez du izenik. Atera dadila bere ala. Lasaitu zaitez, zer gertatu da. Nola lasaituko naiz. Etxetik atera zeinik daukat semea. Antxe dago gizajoa kieto. Zuen ukendu madarikatu arren kulpaz. Garaitzarrean jarri nion zaurian. Gerota zornatuago dauka. Marka da gero. Hola, zaitzen dituzu egaizoak? Nun dago jabea? Zasko nia arduratu ganez. Zatoz barrura, mesedez. Bai, hobe barruan, inorkentzun gabe. Baina ez da horrela geratuko. Lasaitu zaitzen, okume. Lasaitzeko zuk ere? Zemeari oina, basurde ustel baten muturra baina beltzago jarri zaiota. Kristal batekin ebakia egin, eta ukendu hori jarri nion erremedio santua zerakoan. Baina zakurren atzea, ober lehiarekin igurtze zan banio. Eta ontziak du kulpa. Ala dio, ospitaleko informe honek. Bai, badakit. Oraintxe bertan jaso ditut analizen emaitzak eta Osakidetzaren eskakizuna. Ontzi berri guztiak erretiratuko ditugu. Ze gutxiago. Baina ez duzu pentsatuko horrela dena konponduta dagoenik, ezta? Zemearen oina oso itzusi dago. Eta ezin du lanera joan. Ulertuko duzunez, horrek kalte handiak eragingo dizkio. Eta ondorioz, ez dut salaketa jartzea beste remediorik izango. Salaketa jarri baino lehen, akordio batera iritsi gaitezke, ezta? Niri garbitza egin nahi du. Zer, proposamen bat egin nahi didazu, ze alaba da, entzuteko presnago. Baina kontuan izan, zuen ukendu horrek, egundoko kalteak eragingo dizkiola nire semeari. Gai aztertu eta deituko dizu. Hala espero dut. Barkatu, beste emakume batek zugaz egin gura du berba. Hau ere kesuka dator, ukendu agatik.